Epa, launok hemengo de bueltan, estelariz gehiagorekin, eta hemendik utzi genuen. Eta pizkat beratu behar dut, pizkatxan nola utzi genuen, dana ez dudalako oso ondo gogoratzen, oso dira, estrategikos, bale. Espaten txartuen ben egin nahi genuen postu fronterizo bat. Estación científica, estación de observación. Ben egin nahi genuen postu fronterizo bat, baina, claro, onda laurogei honetaz kostago egiten dago, eta hori askotxo, demoratxo bat emango gaitu. Gero gure flota dago hor. Vale. Vale. Zonas completadas. Ten bukatu du eraikitzen planeta honen. Vale. Ba, gure zientzia nabea. Eramango dugu. Zientifika ja, hori non da, Beatrixen. Eta ona, hau, eta la científica investigar. Eskatu rondago, baina, bueno, gutxienez zeo zerba da. Gutxienez zeo zerba da. Ez dakit ezartuko nola egingo dugun hemendik gudaketa bat, esurazki ona edo ona etorriko gara lehenik eta behin. Gurekin ez da oso ondo eramaten. Estanzia bukatuta. Hau egingo dugu. Ondoko eta datzi hilabete. Ostia. Ez guazela zonda hiekin, bale, gara zonda eramaten tximino hauekin. Eta hauekin aldiz, ez gara zonda eramaten. Bale, gule flota da hau. Eta ez dakit zen nabe mota egin alditugun hon. Ez dut bakarrik korbetak egin alditugu lorentze bertan. Hemen konstruir, nade zientifika. Nade kolonia egin dezakegu bale ondo. Eta korbetak. Vale. Entonces ezin dugu zer gehiagorik egin, vale. Gas hidrofónicas. Vale, bueno, planeta honetan, gure planeta principalean janaria momentuz ez dugu behar. Segurazki hau aborretzatuko dugu janarian bilakatzeko, Behar duguna hori iraliko dugu zientzia egiteko. Eta janari izateko. Janaria behar dugulako. Bueno, janaria ez dugu behar, baina egingo dugu nahi kolonia bat, ez dakit. Baiten gure planetak dira mundo kapital, bale. Ozeanikoak esan altxartu. Planeta ozeanikoa badugu. Hau da tropikala. Dago behira nunbaiten
Zeratik. Hau sondatu beharko genuke. Hau izotza da. Le gustó izotza da ez ebez. Kaskoak. Vale, banago vuelta dakatu, justo kaskoak hil egin zaizkit. Ze ondo, ze polita, ze elegante. Vale, hau da mundu tropikala. Primitos de la edad de piedra. No, ese ves. Gure sistematik kanpo garatu egiten da. Tamen ez dago ese ves gaseko planetak dira hauek. Ilargi tropikala. Hemen ez ebez. Vale. Momentuz hemendik ezin dugu. Ondo dago egitea baiten koloniaren bat. Saliru adibidez. Toki ondo egokia da. Guretzat baina badago kolonizatuta. El planeta primitivo era espacial inicial. Parece es un mundo. Ya. Epa, joder, pausan nago. Eta ez naiz konturatu, kauen tal. Egongo litzateke nun baiten egitea koloniatxo bat. Zakit, nun baiten. Bega adibidez. Hemen interesgarria da. Baina ezin dugu besten lurraldetatik zeharkatu. Baina bega mega interesgarria da. Ai, ama. Zuekin Lista comercial, acceso fronterizo. Piak badazpada eta hongo dizut energia. Al instante, pues... Nada, esto un dato, pues está... Nada. Vale. A ver. Vamos a jugar investigación. Supernova antzeko bat dago hemen. Ona. Estazio bat dala.
Ona etorri. Vale, vale, egin dezakegu nahi kolonia bat. Bueno, betuko dugu estazioa. Bai. Vale. Hogatuko dugu estazioa interesgarria delako. Estazioa bigarren nivelen uste nivela egitea ja nabe Petri. La construcción de naves más grandes. Vale, primera. Corbetas, hau ezin dugu egin. Vale. Igual egiten dugu granja hidrofonikoa. Horan planeta irujanari izango ditu eta horretatu ahal izango dugu guzti hau behar dugun bezala. Ez dakit, pentsatzen nabil. Korbetak dadeko gauza bakarra, horren txoten ere ikitzeko. Jarriko ditugu pare bat. Behar dugun errekutsak lortu arte. Eta joangora pentsatzen igual beste flota bat eraikitzeari buruz. Zeren eta guda batetan sartzeko egokia da flota pare bat edo hiru izatea. Hiru kolonia equivalente. Algo checo parecido, tecnologías. No amigable. Vale, o sea, a ver, un cráter del impacto colosal apunta a que algo grande colisionó con la superficie de este planeta. Investigar. Mendic. Pongamos. Regresa su pulso a todo. Norbaitekin gudan gaudela ez da. Vale. Ondo. Vale, nire bi erekitzeko nabeak daude hor gerdirik. Macho metía. A ver. Vale, gogei egun. Ya gutxi falta zaio. Vale, orain eraiki alditugu, korbeta. El nuevo cráter de Bradley 5... Epa. Parece el resultado de la colisión con una nave. Por el tamaño del cráter sospechamos que la nave viajaba a máxima velocidad cuando chocó con el planeta por razones desconocidas hace 10.000 años. El GENTAS ha detectado ecos subespaciales residuales cerca del lugar del accidente parecidos a un campo de distorsión colapsado, pero como la nave se habría desintegrado en el impacto no podemos verificar la teoría. Vale, destacable. Bye. Destacable. Ingo dugu hau eta ingo dugu hau. Vale,
izateko janare gehiago eta izateko, bueno, harinago eraikitzeko korbetak kasu honetan. Eta investigazioa zelan doa, bale, 13 hilabete bakarri falta dira. Hamairu hilabete eta 2 hilabete eta izango dugu proportzio berri bat. Eta jada estrukturak enala izango ditugu. Hau igotzerakoan niveles. Vale. Vale. Esta es la formación. Esta es la militar del gobierno. Vale, investigación bukatuta. Nueva investigación. Laboratorio de física 1. Hau mierda batzuk dira, Ingo dugu hau gutxi dela eta gero bestea. Vale. Energiari, no. Puedes construir una estación en un sistema estelar. En nuestro sistema de gobierno, a lo largo de la vida de un gobernante, podemos construir una única estación militar más poderosa. Vale. Plataforma de defensa, a ver. Sí, investigación, nuevo diseño. Plataforma de defensa. Oh. Polita. Handi bat. Lau txiki. Oh. Escuadrón de explotar. Ah, gara da. Vale, vale. Este duzuena es láser azul. Oh, esa polita, que cuco. Gero horrela joan dala eta gasa gehiago investigatu dala, bajo zari ikusten energia 40, bale, eta deflektoreak. Txoin, a ver. Larga. Vale. Ten bat. Hor 0, potencia 0. Vale, ba, que putada orduan. Hau hemen jarrita eta hau hemen jarrita. Eta hau hemen jarrita, minus amar. A ver. Large. Bitxekiak kenduta. Zapa subespacial, plataforma de defensa, efecto. Desarrollo de campo. 15 de daño, pero... No, me ha agotado. Estazioa bat. Guardar. Vale, también joango gara ona, eta zeu ingo duzu hau. Vale, berronda zazpi, kostago egiten dago, vale. Ba, itxan barko dugu berronda zazpi izatera.
Egizen bat guazen ja. Bideoan, bale, 20 minuto, nik uste ja gutxi gora bera, hemendik usteko garaia heldu zaigula. Ez dut gustuko izatea serietxo hau. Gaurkoan nahiko lasai izan da, baina, bueno, eso zer baino be. Eta beste gabe, gustuko izan bat zuen, paketxin bat zuen, zaindu, eta horrengo lagunok. Agur, agur.